Evangelio hau entzun eta mintzatuko nizaizue biztanda. Lehenik, Jesu Kristo hiletarik piztuaz, prediku guzietan bezala. Bainan ono gehiago pasko denbora baita. Ondotik, bizpailu gogoeta eginen ditugu hartzain ona den Jesusez, bere ardiekin, bere populuarekin, Elizaz beraz. Artetik lagunduko gaituztela, bi eskualdun, bi hartzainek iparaldeuntakoak, beren pertsu eta kantuekin. Zeren hainitz bagira, hemen gaindi, ardiekin bizi, egun osoak, kasik urte guzia, eta berdin batzu memento untan, ardiak deitzirik, oren polita da eientzat, amarrak, telebistari show, egoiteko istampat bederen, hartzain lagun, adiskideak eta zuen familiak ongietorri. Entzun duzue, Jesu Kristo zuetaz mintzo evangelioan, eta zuen lana eta izaiteko manera gora ipatzen. Lehenik beraz, Jesu Kristo hiletarik piztua. Egun hartzain ona dela erraiten daukuna, zendako bere bizia emaiten baitu bere ardientzat. Hori, Pasko inguru egunotan aipatu dugu eta ospatu dugu. Eta horrengatik, dio Jesusek, nire aitak maite nau. Eta hause gertatzen da, jenkoa aita eta semearen artean den maitasun hortaz, nahi gaituztela gu ere hasi, aberastu, maitatu, sargaiten bihotzonez amodio hortan. Jesusek ere erraiten zuen bere disipuluek, ez zaituzte deitzen gehiago mutilak ez baitaki nausiak zer duen gogoan, deitzen zaituztet adiskide. Aitaganik erakatsiak, erakutsi ezagutarazi baita uzkizuet. Jenkoaren nahi hori ezagutzeak eman diezagula fede eta barneko estitasun eta konfiantza. Salvador, urepeleko hartzainak, pertsu eder batzuekin gai hori johatu zuen jenkoa eta ni, eta batio bakarrik aipatzeko hause erraiten du. Orai ez dakit jauna, zu edo ni aldatu ote naizen, ez zira egun enegogoan lehengo itxuraz agertzen. Gertatzen denaz, nagusia, kartsuki zaitut eskertzen, gure arteko ostasun hartaz, asia nintzen aspertzen, jenko maitea, ordu zen, noizbait lagunak egin gitezen. Ara, guk ere, otoitz bera egin dezagun, jenkoa eta ni, Jesus eta ni, lagunak, adiskideak,
izan gaitezen. Gero badakigu, maitasun eta fede hortan hasia izaiteko arditei bahnean behar dugula izan. Artzainak ere arditeian bazkatzen dituen bezala bere ardiak deizten, miatzen, behesten, mainguak lotzen. Berdin, Elizetara bilduz, Kristok bere janaria eman nahi dauku. Bere hitza, irakurgaietan, liburu zainduetan hartzen duguna, eta komunionean bere gorputz zaindua. Bai, gure gogo bihotzak sendatzeko, susentzeko eta berritzeko. Baina, horreit gaiten, Eliza biltzen dela, Kristinoak Elizetara biltzen direla, ez bakarrik beren artean bero-beroa egoiteko, baina igorriak izaiteko. Eta beste kantaria orai aipatzera noa, baina espagola, Landibarreko semeak erraiten zuena, nola ardiak arditeian sartzean kondatzen zituen. Hauxe dio, xutik joan nizaneko eskolan belauniko ez bainuen aski kasko frantsesa ikasteko. Baina matematiketan nintzan azkarrena denetan, ikasirik aspaldian ardi kondatzen bordan. Parce que je suis kantuan eranak. Erakusten dute beraz zoin maite dituen ardiak hartzain onak, denak, nahi baititu saharazi arditeian. Jesusek bazakien hori, eta beraz paraboletan baliatuko du erraiteko gure jainkoa dela ere galdua den ardiaren bila doan hartzaina, eta atxemaiten duelarik bozkariatzen dela. Egun ere, evangelioan entzun dugu, baditut arditei untako batzu ez direnak arditeian, eiek ere nahi dutut bildu. Egun kondatzen hasten bagira Elizetara sartzen girenak, oartzen gira bahnean, baino gehiago badaudela kanpoan. Ez dutena beraz bahneko hats bero hori gehiago ezagutzen, jastatzen, orduan zer egin. Kanpokoer gutarik urrundu zaizkiguner, edo oraino ezagutza hori ez dutener, evangelioaren hats bero hori eleman dezagun, atera dezagun. Aitak ni igorri bezala zuek ere igortzen zaituztet, sarri kantatuko duguna zure lekuko gaitu Elizak go igortzen munduari. Otoitza hau egin dezagun bururatzeko, bokazionen alde otoitz egiten dugun igandeuntan, bere biziaz apesa eta kristauak alaber. Kristo agertuz jenko bizia eman desatela. Ala izan dadila lehen bezala, orai ere eta beti ere. Amen.